Kultura zientifikoa eta humanistikoa. Bien arteko zatiketa hori aztertzen dugunean, nik uste dela historian zehar eta gaur egun ere indarrean dagoen galdera, eta erronka bat pentsatzen dut. Zein dan jatorria? Nik uste dut jatorria aztertu daitekela modu globalean, aztertzen baldin badugu, helburu politikoak, interes ekonomikoak, hezkuntza legearen joan etorriak, eta kontuan hartuta, nik uste dut, bere gora berak izan dituela, uztarketa horretan. Eta gaur egun esango genuke, hildo horretatik, hezkuntza proiektuetan orokorrean jasotzen direla. Beste gauza bata, gero nola burutzen diren eta nola lortzen diren helburu horiek, nik uste dut. Bai, hori halaxe da. Hezkuntza sisteman iraunduen bereizketa da. Ikuspuntu historiko batetik aztertu ezkero, ez da hain zarra hezkuntza ikuspuntutik ikusita. Hezkuntza garaiak, hezkuntza denborak oso luzeak dira, oso mantsoak dira, hezkuntza kulturak aldatzea beti nekozoa da, baina bereizketa hau hain zarra ez da, 19. mendekoa da, gutxi gora bera, okerrez banago, unibertsitateak unibertsalizatzen diren garaikoak, goi mailako hizkuntza zabaldu eta unibertsalizatu egiten den garaikoa, agian ikustekoa izan dezake goi mailako hezkuntza populazio sektore zabal batengana iritsi nahi eta asmo horrekin, asmo horretan. Nire ustez, bereizketa horren hasierako zioan helburu jatorra bazegoen. Nolabait, jende askorengana iritsi nahia. Zer iruditzen zaizu? Alde hortatik ikusita esan nahi egia da, eskolaren sorrera, 9. mende bukaeran sortzen da, pixka bat hori. Heziketa hortaz arduratzeko eta industria iraultzaren helburuetan ere, seguruna pentsatuta zuten nola hezi pertsonaiek, baina nik uste dut baita ere joan behar garela kurrikulunera, ez da? Bai. Egia da, dauela alderdi zientifikoagoak eta beste humanistikoagoak. Karo, zatituta daude jakintza gaiak edo ikasgaiak, eta hor zubiak egin behar ditugu. Hezkuntza proiektuetan, eta bai unibertsitatean ere, dena dago idatzita esplizitoki, gero nola garatzen diren horiek, eta nik uste dut esfortzuak egiten direla. Beste gauza bada gero gizartean zehoztopoak ikusten ditugun, nola dagoen baloratuta, ikaskuntza zientifiko hori, eta egia da erritmoan ere, berrikuntza teknologikoak eta zientifikoak izugarrizko arrakasta izaten dutela, oso bisibilizazio handia dute. Eta, karo, hezkuntza mailan aldaketa humanistikoiek edo ematen zaion garrantzi hori ez da epe luzerako da eta ez da hainbeste ikusten, ez da gero aldaketak oso azkar doaz zientifikoki, pixka bat atzik ditua beste hori, ez da iruditzen? Bai, dudarik gabe mundu akademikoak azkeneko urteetan abiadura handia hartu du. Inoiz ezagutu ez den abiadura. Hori bai, horrela da. Eta dudari gabe, gaur eguneko munduak eskatzen digu bereizketa horiek gainditzea. Nola, egin horretan dago gure gakoa eta gure zalantza. Zergatik iraunduen bereizketa hau, hasieran nire ustez asmo onarekin egindako bereizketa honek zergatik iraunduen hainbeste. Hasierako bereizketa horrek berezko bilakaeran sortu ditu interes taldeak, sortu ditu talde profesional propioak, guzti hori gizartean konsolidatu eginda, uniberso propio bat sortu du bere esparru zientifiko bakoitzak,
eta orain unibertso horiei hartu duten poterea kentzea, eskatzea oso zaila da. Oso prozesu problematikoak izan daitezke horiek. Gaur egun sortu diren unibertso txiki horiek, txiki bakoitzak baditu bere interesak, bere potere taldeak, bere eragin talde propioak, bere lan esparru propioak, eta interes propio horiei uko egitea sozialki eta akademikoki zaila da. Nola egingo dugun? Dinamika horiek nola aldatu, ez da? Nola aldatu. Nik uste dut saiatzen ari garela zenbait, esperientzia txikien bidez, baino, oraindik asko falta zaigu, ez? Txinez goi mailako zeatan, ez? Ikasketetan, eta baino, bueno. Ni ere bai optimista naiz, eh? Bueno, koinziditzen dugu. Bai. Paradoxa hori bai oso indartsua da. Batetikan aurrera bide zientifikoak eta bestetikan gure askatasuna. Zertan dagon, zertan datzan. Dena den nik uste tentsio hori hemendik aurrera beti erekoa izanen dela. Ez dugu gure burua askatuko tentsio horretatik. Ikasi behar dugu tentsio horrekin bizitzen. Gaur egun aurrera bide zientifikoek gure askatasuna mugatzen dute. Kontrola mugarekin identifikatzen baldin badu, baina dudari gabe erabat gure bizitza jartzen dugu, ez dakit, noren, anai handiaren kontrolpean. Eta horretaz ez dugu gure buruan gainatzen, jakin badakigu. Jakin badakigu gure mugimendu guztiekin ze oinatza uzten dugun toki guztietan. Baina ez diogu uko egiten horri, kontzienteki behintzat, ez diogu, eta kontzienteak gara horretaz, eta ez diogu uko egiten. Nahiago dugu horretaz gozatzea, gure erabateko askatasunaz gozatzea, baino. Paradogikoa da. Nik uste, alorra akademikoan eta baita ere profesionalean, bai, alderdi zientifikoari, gehiagizko balio hori ematea, bueno, neurri batean nik uste dut, bere zehaztapena eta bere balorea ematen dio alde batetik, ez? Eta egia da, askotan menpekotasun bat sortzen digula. Baina, bueno, hor ere ereduak daude eta guk ere alderdi zientifikotik ereduak goi mailako ikastetetan jarraitu ditzazkegu, ezta. Tensio hori nik ere ikusten dut beharrezkoa. Hau da, lotuta egotea nolabait, alderdi zientifiko horri, eta, bueno, bere arriskuak ere, hor kontutan hartzea, ez? Eta ikustea, bueno, igual oso katastrofikoa da pentsatzea, gure bizitza zalantzan jarriko dugula, eta baina, bueno, hortxe dago. Nik uste dut neurri hori hartzea edo pizkada balorapen horiek egitea ondo dagoela. Beldurrarekin aurrera ezin gea joan, batzuetan irten beharko gineake molde hori datik, ez? Eta nik uste dut ikerkuntzan edo profesioetan eta bar, egiten deguna dela da, jarraitu dagoena, ez, patroi horiek, eta hortikan ateratzea, eta gero daude kode deontologikoak ere, noraino iritsi gaitezken, askotan ez diogu denborarik ematen, honek ze trascendentzia dauka, erakundean, edo erakundetik aparte, gero nola lotu, ez, gero gizarterako ze balioa daukan, askotan ere instituzioan bertan gertatzen dira, gu jasotako emaitzak, ez? Eta, baina egia da, arlo akademikoan, zientzia horren kutsi hori estimatzen dela, eta, neurri batean, nik uste eta aurrerakuntza handiak egin ditugula. Bai, dudarik gabe, aurrerakuntza zientifikoek gure bizitza hobetu dute.
eta hobetzen lagundu digute. Gure bizi itxaropena luzatu egin da, gure bizi kalitatea handitu egin da, gaur egun ohikoa da jubilazio adinean, sasoian iristea, horretan lagundu egin digute eta bizitzaz gozatzeko bideak eskaini dizkigute. Horretan ados dago, baina ados nago, horrekin batera guk zer ordaindu dugu horretarako. Ordaintzen dugun hori noraino berdintzen duen eman digun hori, edo eman dezagun aldrebezko zera ez. Guk gure askatasunari jarri dizkiogun muga horiek berdintzen dute ematen diguten onura hori. Tentsio hori, galdera hori, nik uste ez duela momentuko erantzunik beti erekoa bilakatuko zaigula eta etengabe hemen izanen dugula. Bueno, goi mailako ikasketak eta egiten den ikerketak, bere ondasun publikoari begira, agian gaur egun ikusten dugu, batzutan zalantzan jartzen dela eta, lehiakortasun pribatu horretara bideratzen direla. Ez nituzke esango datu zehaztapenik edo datu oso konkretuak ditugunik baliteke horrela izatea. Nik uste dut bermatu behar ditugula ondasun publikoak neurri batean eta horren alde egin behar dugula. Eta nik uste dut orokorrean, hemen fakultatean, hezkuntzako alorrean, nik uste dut ideia horiek manejatu egiten direla, esan nahi dut. Baina bai, lehiakortasun puntu batek ekartzen ditu guregana ez dakit saiakerak egitera eta ditugun produktuak edo emaitzak edo hezkuntzan ere emaitza hauek polikiagoa joaten dira. Baina bai ekartzen digula hori, aurrerakuntzetarako edo gure jarritako estandarrak pixka bat gorago jartzea. Baina ez dugu ahaztu behar, hor daudela, bermatzeko edo orain arte asko kostatu zaizkigun zerak, lortzeko. Nik horrela ikusten dut. Bai, nik uste guk behintzat erakunde publikoetatikan ahalegin handia egiten dugula gure ikerketa mailari eustea, aldi berean gure independentziari eutsirik. Baina beste aldetikan egia da ere zerbitzu publikoak, edozein zerbitzu publiko putzu beltzak direla. Edozein zerbitzu publikok absorbitu dezake, ez dakit, gobernu oso baten aurrekontuok. Batez ere zerbitzu publiko funtsezkoak, ez ala nola osasunak, ala nola hezkuntzak, eta hezkuntzaren barruan goi mailako hezkuntzak. Eta aldi berean, gaur egun ikerketarako beharra gerotan beharrezkoa, nabarmenagoa da. Ikerketa proiektu indartsu batek edan dezake nahi duen aurrekontuak. Azken batean, zu goi mailako ikerlaria zara, eta badakizu, proiektuaren dimensio batzuk gehituz, zabalduz, halako lagin batekin jokatu beharrean, halako populazioarekin jokatu ezkero, edan dezakezu, hartu dezakezu, nahi duzun bezain besteko aurrekontua. Eta horrek hobetzen du ikerketaren kalitatea.
Eta argi dago gaur eguneko gizarte ereduarekin eta daukagun gobernu ereduarekin ikerketaren behar finanzieroak ezin daitezke ase kutxa publikotik. Ikerlariak orduan uko egin behar dio diru pribatuari, uko egin behar dio banku batek eman dezakeen laguntzari, edo korporazio multinazional nazioarteko handi batek eman ahal dion laguntzari. Nire ustez ez. Nire ustez gaur egun ikerlariak onartu behar du bere proiektu handiak atera ahal izateko diru pribatuaren beharra duela. Hor, joku horretan ikerlariak jarri beharko ditu bere mugak eta bere perspektiba kritikoaz jokatu beharko du bere helburuetatik ez desbideratzeko. Baina funtsean nik uste ikerketaren onerako baldin bada, ikerketak diru pribatuaz baliatu behar dula. Ederra, polita, erakargarria eta berria ere bai, ez. Bueno, nik uste dut, oraindikan asko jakiteke dugula, ez. Hasi berriak garela mundu honetan. Eta oraindikan ondorio tinkorik guztiz baliogarririk ez daukagula. Eta ez dakit inoiz izanen dugun ere, ze ikerketa bukatu orduko teknologia berri bat plazaratu egin da, eskoletan eta gure munduan sartu egin da, da orduan berriro haren atzetik joan behar dugu, eta ikertu eta jakin, ez? Eta ondorioak atera. Orduan hau da, etengabeko elkarrekintza, ez? Hezkuntza eta teknologia, hezkuntza, ikerketa, etengabeko elkarrekintza. Dena den, nire, bueno, hipotesia baino gehiago esango nuke nik, nire perspektiba da, teknologia berriak egin dutela nolabait irakaskuntza modalidadeak biderkatu. Ez dira etorri ordezkatzeko, ezer ordezkatzeko, baizikan biderkatzeko. Gaur egun badaukagu modalidade desberdinak, presentziala, online modalidadea, presentziala teknologiaz lagundurik, presentziala teknologiari gabekoa. Beraz, modalidadeak, hezkuntza modalidadeak egin dira biderkatu, eta guk danok, gizarte moduan, aukera gehiago daukagu hezkuntza prozesuak diseinatzeko, implementatzeko, eta gu geu ere hiritar bezala hezitzeko, ez? Eta biderkatze honek gizartearen eskutan jarri ditu hezkuntza modalitate berriak eta ondo erabili ezkero publiko, hiritar gehiagorengana iritsi gaitezke. Momentuz horrela ikusten dut. Nik uste dut, egia da aukera handiak ematen dizkigutela, teknologiak, eta baita ere bere zailtasunak ditu, ez? Gu ez gera ezi, nolabait teknologien bitartez, joan gea, eta hortan ari gea, ez da? Eta belaunaldi berriek oso trebeak dira. Nik uste dut teknikoki, hau da, teknologien erabilpenean ikas dezakegula, eta belaunaldi gazteak oso trebeak direla. Baina nire ustez, horrek ekartzen du, bai harremanetarako, bai beraien artean edo hezkuntza arloan ere,
bai ikasteko garaian ere, ekartzen ditu erronka batzuk. Bueno, ikas dezakete ez espazio fisiko batean, baizik eta testuinguru desberdinetatik hartu ditzazkete informazioa, sortu, bideratu, sare sozialetan edatu, bueno, non nahieko ubikuotasun hori, ez dakit nola esan, alderdi batetik oso ondo dago. Eta gero iritzi asko jasotzen dira, edozein momentutan ikasi dezakezu. Nik uste dut ekartzen dizkigula erronka handiak, ez da, zein da gure papera. Karo, askotan oso trobeak dira, manejatzen dituzte, baina mezuen filtroak, esan nahiak, nola egiten dute hori. Bitartekari papera jokatu behar dugu, eta irakasle edo ezitzaientzat zaila da batzutan. Hori bideratzea, erlazioak, baita ere, izan daiteke azaleko lan batzuk, askotan ikusten ditugu oso lan politak, forma aldetik, baina benetan zer dago atzean. Gelditu dira pentsatzera, ze transzendentzia daukan, guk ere hori gaitasun mediatikoa eta digitala, ondo dago, eta nik uste dut irudiak irakurtzea, horko mezuen zentzuak bideratzea, aukera handiak ematen dizkigu, baina bestalde ere askotan, nire esperientziak esaten dit goi mailan gaudenak edo graduko zeatan gaudenak, batzutan geratzen direla iritzia jasotzen ikasleak eta oso pragmatikoak. Karo, bihurtu garela, igual denak, baina hor geratzen garela, pixka bat atzean dagoen hori sakondu gabe. Nik uste dut irakurmena, artea, sormenak, gaur egun bere biziko garrantzia duela. Naiz eta aurrerakuntza handiak egin, teknologia berriak izan, bai metodotan eta bar, aldeak daude, guain dela hamarkada batzuk, batzuekin konparatuta ez da, baina nik uste dut funtsezkoa dela irakurketa idazketa, prozesu bat da, zen ezagutzarako eta ikasteko, garapenerako izugarrizko atea dela. Eta naiz eta berdin zaigu, paperean, modu virtualean, nahi dugun tokian, baina bai horri, eta nik uste dut orain ere, zenbait ikastetxetan, lehenengo etapetan, hezkuntza etapetan, berriro ere bueltatzen ari direla, irakurkataren ulermenean zentratzera, ez? Aurre hezkuntzatik hasita, batxilergo arte. Zergatik, zen, konturatu dira, igual hezkuntza mailan oso ezaguna da, baina egia da, ez badira zaintzen, oinarri horiek, irakurketa, idazketa on baten oinarriak ez badira zaintzen, gero hankamotz geratzen da prozesu guztia. Ze gertatzen da, nik uste dagoela metodologietan, gizartea aldatu da, gure gazten eta aurren interesak zeharo desberdinak dira, gurekin konparatuta, orduan, metodoak ere aldatu behar dira. Zer da interesantea beraientzat? Berdin zaigu, bai, medioekin edo ordenagailua dela, liburuak direla, eleberriak direla, berdin zaigu. Baina asuntua da, oinarri hori on bat finkatzea, ez? Eta, askotan esaten da, irakurketa idazketan ez direla gehiegi saiatzen. Nik uste dut, modu batean edo bestean, komunikazio arloan oraindik ere eta ezagutzeko funtsezko, ez dago eztabaidarik hor nire ustez, Gero, artea eta sormenari, nik uste dut, lehenengo hezkuntza etapetan, baita ere saiatzen ari direla, zenbait esperientzia asko da hortikan, saiatzea adimen anitzen
inguruan, ez? Ez dela bakarrik pentsamendu logiko, matematikoa eta linguistikoa. Oso importantea dira, baino gero baita ere hor baditugu, ez? Pertsona arteko harremanetarako trebetasunak, pertsona barneko gaitasunak edo nortasunaren garapena, bestetik musikaren zera, arloa, mugimenduarena, hor baditugu. Zer gertatzen da, askotan, klaro, zerbait denborak eta diru laguntzak ere murrizterakoan askotan, nun aldatzen dira, nun kentzen dira. Askotan igual, zenbait ikasgai, lenguaia, matematika betikoei, garrantzi gehiago ematen zaie, eta bestea pixka bat, hor daude, hezkuntza politikak eta askotan murrizketak izaten dira. Nik uste dut alderdi hortatik jarraitu behar dugula. Goi mailan edo unibertsitatean, baita ere gero eta gehiago, adibidez, hemen graduetan, pedagogian eta gizarte hezkuntzan eta antropologian, filosofian, gehienetan arlo interdisciplinarran edo nolabait lan batzuk burutzerakoan eskatzen diegu disiplinarteko esfortzua egitea, ez? Eta, horren alde egin beharko genuke. Ezin geratu errepikatu zerbait berria edo nahi baldin badegu sortu, askatasun puntu hori utzi behar dugu. Nola egin? Metodologia aktiboak, motivazioa, badaude, baina pixka bat motelago goaz, nire ustez, unibertsitatean beste mailakin konparatuta. Ideala litzateke hortikan ador nago zurekin, Ana. Bai, funtsean ni zurekin ador nago. Teknologia berriek edukia guztion eskura jarri dute, ikasleen eskura, gaur egun jakina irakaslea edozein etapetakoa ez dago esaterik, aurrezkuntzan bestelako dinamika dira, ez? Baina edozein etapetan gaur egun irakaslea berez ez da edukiaren jabea. Guztion eskura dagoen telefono mugikor hori unean uneko edukia aurkezten du modu zabalean, argian eta sakonean, ez? Beraz, edukiaren jabego hori irakaslearen gandik aldatu eginda, ez? Beste esparruetara, beste tresnatara joan eginda, eta hori ikasleak badaki, eta irakasleak ere bai, errealitate horrekin jokatzen dugu. Irakasleak hartu behar du, ezinbestean gidatzaile rola, beste rolez gainera. Gidatzaile rola eduki horietara modu, esan dezagun, zientifikoan iristeko filtro horiek erabiltzen, aipatu dituen filtro horiek erabiltzen ikasi behar du, jatorri honeko edukiak harrapatzen erakutsi behar du, bitartekaritza lana areagotu egin da irakaslearen rola analizatzen dugunean. Horrekin batera gautzuk azpimarratu duzu irakurketaren garrantzia, irakurketa idazketaren garrantzia. Ikasten ikastea irakurketarekin hasten da. Ez da besterik azken batean. Ondo irakurtzen ondo jakiteak errazten dizu edozein ikasketa, edozein ikasbide. Beraz, irakurketaren garrantzia lehen, orain eta bihar ezinbestekoa da, horretan bat nator zurekin. Agian, teknologia berrien agerpenarekin beste mundu honek liluratu egin gaitu eta oinarrizko kompetentzia horren balioa pixka bat lanbrotu egin zaigu, baina nik uste dut azkar asko hartu garela kompetentzia hori ezinbestekoa dela gainerakoak eraikitzeko. Hori funtsezkoa da. Eta horretan behintzat uste dut ez dugula galdu.
eta dudari gabe bestelako eduki horiek perspektiba kritikoa, analizatzailea, kompetentzia transversal horietaz jabetzeko, aipatu dugun filtroen erabilpenerako ezinbestekoak dira. Ezinbestekoak dira norberaren perspektiba analizatzaile kritikoa eta erabakitzailea garatzeko. Azken batean, hainbesteko presentziarekin ikasi egin behar dugu, ondo bereizten, filtroak ezartzen, ondo irakurtzen, interpretatzen eta erabakitzen. Eta horretarako bestelako jakintza hauek giza garapenarekin, alderdi humanistikoarekin zerikusia duten arlo hauek ere ezinbestekoak dira. Dena ez da egin. Bai, nik ikusten dut geroari begira hezkuntza eredu integratzaile bat behar dugula. Giza esparru eta esan dezagun esparru zientifiko-teknologikoa biak integratzen dituena. Ez da erraza izanen hori sortzea egunean dauden atomizazio hauek oso indartsuak direlako. Atomizazio horren barruan, esparru txiki bakoitzak baditu bere interesak, bere potereak, bere eragin esparruak, bere lan esparru propioak, eta muga horiek haustea sozialki ere zaila da, eta segurazki ere kostea ere bai, neurri batean, konflikto mailan neurtu daitekeen koste bat, baina geroari begirako beharrezkoa. Horrez gainera, irakaskuntza eredu sistemikoa. Ados nago, hezkuntzak beste gizarte sistemarekin elkarrekintzan ari behar duela. Esan dezagun gobernu sistemarekin, onura sozialaren sistemarekin, zerbitzu sozialen sistemarekin, sistema horiekin hezkuntzak elkarrekintzan egon behar du, eta zenbait etapetan eta zenbait zentrotan horretan ari gara lanean. Eztabaidagarriagoa naiz eta elkarrekintzan ari behar ere, zenolako harremanak eraiki edo izan behar ditu eredu sistemiko horretan mundu ekonomikoarekin, eta erakunde ekonomiko handi guzti hauekin. Nik uste eredu integratzaile eta sistemiko honetan edonola ere hezkuntzak berak izan behar duela zentralitatea. Eta hezkuntzak berak gobernatu behar duela gainerako sistemen gainean proiektatzen duen begirada eta harremana. Oso garrantzitsua da hezkuntzak jarraitzea independentea izaten. Independentea gobernuarekiko, sistema ekonomikoarekiko, hezkuntzak garatu behar du oroar bere zutabe osoan, baita ere bizitzarako eta bizitzan zehar egiten den hezkuntza prozesu horietan, esan bezala garatu behar du bere independentzia propioa, kritikotasun hori proiektatu ahal izateko. Beraz, integrazioa beharrezkoa dugu, dudarik gabe, hiritar modernoa gai sortzeko,
sistematikotasunaren beharrean gaude, hezkuntza bera irauteko eta baliagarri izateko gizartearentzat, baina aldi berean hezkuntzak independentea eta zentralitateari eutsi behar dio sistema horren barruan. Nik uste ikuspegi sistemikoak abantaila handiak ekarri ditula. Nik uste, arlo psikologikoan edo beste arloetan agian ezagunagoa dut hezkuntzan, ikuspegi horrek ematen du globalitatearen zera ideia bat, zen askotan, klaro, hiritarrak edo profesionalak funtzionatzen dute konturatzen gara, beraien arloko zeran eta igual erakundearen printzipioak edo irizpideak kontutan hartuz, baina bat nator zurekin, esan nahi dut, ikustea beste profesional batzurekin lanean arituko garela, sarean funtzionatzen dugun bezala gure harremanetan, azken finean zer lortu nahi dugu. Gizarteratze horretan, hezkuntzak duen helburu nagusi horretan, bestekin batera egitea, eta, karo, hartzen baldin baditugu, gizartean gertatzen diren egoerak, arazoak edo, horre ematen diren goraberak, gure asunto bat izango balitz bezala, gure gai bat, ez? Baloratu behar ditugu alderdi ikuspegi desberdinak daudela eta elkarrekin bateratu egin ditzazkegula, ez? Ez da erresa, zen, karo, gero errealitatea joaten zara, edo joaten gara, eta ikaslei ere hori adierazten digu, baina, karo, guk ere kontziente gara, errealitatean ze oztopoak egongo diren, ez? Egia da, gutxienez, kontuaraztea, gure harremanak, bai profesionalki, personalean gertatzen den modura, ondo komunikatzen baldin bagea, informazioa eman eta jasotzeko modu egokian, nola antolatzen ditugun gure jarduera, hezkuntza jarduerak, eta bar, eta gainera ze ondorioak izango dituen, antolatzen ditugun programa horiek, edo dena delako jarduera desberdin hori, zer eragina izango duten, sistema desberdinetako, lanbide arloan baldin bagaude, profesioan, beste profesionalengan. Egoeran ere, ze kar dezake profesional bakoitzak egoerari aurre egiteko edo zerbait planifikatzerakoan ere, ikuspegi desberdinak daudela, ezta? Nik uste hortan asko irabazi duela hezkuntza arloak, eta egia esan nik uste katalizadore modura erabilik beharko genula, ez? Hezkuntza esparruak hartzen ditulako besteak ere, ez? Nik hortan ikusten dut, ez dela bakarrik arlo batetik egiten den ekintza bat, gero gehi beste bat. Guazen pixka bat ikustera, eta ze ondorioak dauden, nola ze jarraipena egin, ze ondorioak dituen erakunde batentzat egiten den hori, nun egin behar den, pertsona horrek ere askotan ikusten dugu, gizarte zitzaileak edo pedagogoak edo, profesionalak egiten dutela bere lana, baina bezeroak edo beraiekin ari direnak askotan bati esan diotena edo batekin egin dutena gero errepikatu egiten da beste arlo batean. Orduan, karo, pertsona bat edo talde bat da eta esku hartzeak integralak izango balira hobe, ez? Nik uste arazoen soluzioak edo egoeren soluzioak izan beharko lukela, horren inguruan ezarri beharreko analiziak, plangintzak eta esku hartzeak, baina, errealitatean hori, saiakera daude, baina bere mugak. Bai, arazoen analizian begirada anitzak behar dira, orduan gure ikasleak begirada anitzak izaten, erakutsi behar diegu, gure ikasleak gaitu behar dugu begirada anitz horiek izaten, eta baita ere, beste begiradak izan ditzaketen profesionalekin ere elkarlanean aritzen.